Bueno, ondo iruditzen bajatzu hasiko gaz, bale? Bai. Bai. Bueno, ongi etorri entzule eta ikusleok Txatxilipurdi elkarteko bosgarren podcast honetara, bideo podcast honetara, ze podcastean badaukagu ilusio bat, eta beste saio batzuekin ditu, baina hemen goienako txoko honetan bosgarren aldiz etorri gaz. Eta gaurko honetan gonbidatu bereziak ditugu betiko bezala. Ez gaz jun kanpora, baizik eta elkarte barruan sekuestro ditugu gonbidatuak. Iñaki Telleria eta Jon Ojea, ongi etorri. Eskerrik asko. Hori da. Bueno, aurkezpenak eskatzen ditugu. Esan dugu ez zela oso urrun jun, Txatxilipurdi elkarteko, lantaldean barruan aurkitu ditugula gaurko gaian inguruan hitz egiteko kideak. Bueno, Jone, Teie, gaur landuko dugun, bideo podcast honetan landuko dugun gaia heziketa berria izango da, lan ildo bat, baina nahi dotzu ezagutu ero kokatu pixka bat Txatxilen baitan eta lan ildo honen baitan be bai. Zein da Jone Ojea eta zein da Iñaki Telleria? Bueno, ba, neu hasiko naz. Bueno, ba, Jone Ojea Txatxilipurdiko langilea da, urte luzez, hemen bertan koordinazio orokorrian, Berramestenen da beste hainbat proiektutan. Eta, bueno, ba, gaurko gaixakin lotuta, ba, zer esangot, ba, bueno, betidanik, txikitatik, naturan, hasi naz, basarri inguruan, inguru giruakin bastante lotura eduki dut, ez, ba, aitona amonengandik eta holan be transmisioa, ez nahi beste igual, baina bai, eta bueno, ba, betidanik sensibiliza naz horrek gai honekin, orduan, ba, bueno, Txatxilin sartu nintzenean eta be apurka-apurka gaixan inguruan enpapetan fan nintzen, eta gero ikasketak, itxeko aukeria be eukin hauen, enterau nintzen 2021garren urtean edo, ba, Bosque Eskuela izeneko ikastaro bat euela, eta bueno, lehenengo egin hauen, asteburu bateko ikastaro laburra, asko gustau jaten, baso eskolako filosofia guzti hori, eta gero, bueno, ba, animau nintzen, eta trinkotxu hau egin nauen 90 ordukoa, hor justo pandemiak harrapo guzkun erdixen, baina, bueno, horrek be emuskun ikasteko, eta, bueno, ba, holaxe, eta gero, ba, gero berba ingo guen Txatxilik emon duzkun bidia, ez? Bai. Bueno, bide luzia beraz Txatxilin eta harremana, ba, naturala eta, ba, bilatutakoa be bai, ez heziketa berdiakin, bale? Iñaki Telleria, Teie, kaixo. Lehenengo aldiz hemen bideo podcasten bisok, ez? Bai, bai, lelena. Bai, honetan bai, goienako platoan egondakoak, hainbatetan, desentetan, baina bai, bai, txatxi podcastia bai. Hori da, jartzen dugu Txatxilipurdiko elementua jartzen dugu hemen, eta ja gure egiten dugu goienako lekutxo hau. Bueno, Teie, eta zure kasuan? Bai, ba, ber, nik, bueno, profesionalai dagokizunean, ez, o txatxilitar horrei dagokizunean, ba, bueno, 2012-13 ikasturtetik elkartean bueltan nabil, bueno, sail eta proiektu ezberdinetatik pasau izanaz, ez, ba urte guzti hauetan, eta bai da gisa, ez, ba, igual gaurko gaiara ekarritxa, pues, pixkat elkarteko ildo berdia, heziketa berdian ildoan baitan, ba, hor 2018garren urtean edo sartu nintzen pixkat sail edo lantalde horretan, eta ordutik bai badie 7-8 urte, ez, ba, urtez urte pixkat txatxiliko begirada berdia edo heziketa berdian ildo hau, ba, elikatzen nabilena. Bai. Eta gero, ba, igual pixkaiak, no, como Teie edo Iñaki Telleria pertsonalera jota, ba, bueno, egia da nik kaletarra nazela, baina, bueno, ama baserri txarra da, Antzolatik dator, Zorroztarritxako baserri txik, orduen, ba, bueno, banaz, ez pixkate baserri txarraren, ba, semea. Eta, bueno, azken urtietan badabiena, bai, pixkat bere amaren legatu hori edo sustraia, ez, baserrian sustraia hori, ba, pixkat utzi nahian edo mantendu nahian. Eta gero horrez gain, be, esango nuke, ba, pixka, bueno, mendizalia edo naturzalea, zaletasun hori be badauketela nire barnean, urte batzutatik, eta ba, hoxe. Oso ondo, aurkezpenak eginda, ba, gaurko podcasten gaia helduko tza, ondo iruditzen bajatzu, dala, heziketa berdea, berdean ez lan ildoa, Txatxilipurdiko lan ildo ezberdinak, aurkezteko eta honetaz hausnartzeko aukera baliatu nahi izaten dugu podcast hauetan. Eta gaurko honetan, ba, hoixen, komunikazio bortitzan ildoa aurkeztu ginoenean bezala ba Nerea Mendizabalekin, gaur, ba, hiruron artean ager lortzen dugun lan ildo hau honen inguruan hausnartu, eta gure ikusle eta entzule be bai, ba, uler deixen, ez, zertan gabizen. Eta abiatzen da nik uste dut lan ildo hau, esan bezala, ba, orain dela urte dexente, ez, 2015ean abiatu ginoen. Bai. Diagnosi batetik edo hori nahiko nuke jartzea mahai gainean, ez? Eta diagnosi hortan nabarmentuko edo hola alarma pizten duena da, ostras, gero eta harreman gutxiago daukagu, naturakin, galtzen goiaz, bai harremana, bai ezagutza. Bai. Bat egiten duzue diagnosi honekin, hausnarketa honekin? Ba, bai, guztiz itxen dugu bat, ez? Gu be bai, ba, elkartean analisi horrekin, eta bueno, igual aipatzeko ba, hiru lau adibide, ez? Azaltzea batetik, bueno, Arrasateko kasuan kokatzen bagara, ba, oso adibide sinple bat, ez? Izango litzake hartzia ortofoto bat, Arrasateko ortofoto bat, ortofotoak dira satelite bidez egiten dien, ez? Eremu o lursail baten argazkixak, eta ikustia, ez? Ba, adibidez, 1960garren hamarkadako Arrasateko ortofoto bat, edo gaur egungoa, ez? 2020garren hamarkadakoa. Eta hor oso nabarixa da, ez? Ba, zelan herriko, eraztun urbanoa laukoiztu indan edo boskoiztu indan, ez? Azken 40-50 urte horietan, eta horrek ba, zuzenean zer dakar, norbanakotik edo herritarrengandik, ba, naturguneak urrinago egotea, ez lehen, ba, orain dela 70 urteko ortofoto horretan, ba, seguraski arrasatar gehienek minuturu oso gutxitara edukiko ziren ja naturgune potente bat, ez? Eta gaur da eguna, ba, segun ze auzotan bizi zaren, o Arrasateko segune bizi zaren, bizitan bizi, ze, segunetan bizi zaren, ba, igual 10-15 minutu eman behar dituzula oinezian, ba, lehenengo naturgune potente batera iristeko, ez? Hori adibidez, ba, adibide oso garbi bat, ez? Hirigintzan eman dan, eboluzioa. Eta gero beste hainbat eremutan be bai, ez? Ba, lan esparrura joten bagara be bai, bueno, lan munduak azken urteetan eduki dauen eboluzioa dala eta, ba, hor, ez, ba, fabriketara jo dugu, bulegoetara jo dugu, orduan gure lan jarduera batez ere, ba, eremu itxietan emoten da, egia badauzela, lan jardunak o lan postuak, naturgunietan itzen dienak, edo, ez, lore zaintzak, o kale mantenimenduetan, edo espazio irekietan egiten dienak, baina igual gehiengoa bai kokatzen da, ez, eremu itxietan, fabrika, bulego, testuinguruan, orduan be hor beste aldentze bat eman da, ez. Beste adibide bat jartzeagatik, ba, aisialdian, ez, aisialdi ereduak behartu dau bilakaera bat edo eboluzio bat urte hauetan, eta, ba, bueno, ba, adibidez, ez, ba, aisialdian egiten dugun, ba, ardatz garrantzitsua dan kirol jarduerak, ez? Kirol jarduera asko, eremu itxietan itzen ditugu, ez? Kirol Jone gimnasiotik dator gaur. Ba, itzen ditugu, eh? Adibidez. Bai. A ber, azkenean da gare honen parte, ez? Baina, bueno, igual pixkat helburua be, ba, bueno, behintzat jabe izatea horrenaz. Bai, ni be lehen pertsonean, hitz egiten. Ba, bueno, ez, ba, egia da, ba, badauela, baukula joera hori, ez? Kirol jarduerak, kiroldegixetan, edo kirolako egokituta dauzen espazioetan iteko, edo kultura bera, eh? Pues igual antzoki edo areto batera goiaz, ez? Eta, eremu horrek be, ba, itxiak die, edo, bueno, ez, o taberna, ez, ba, gure giroan, ba, horren apreziatua dan txikiteua edo poteua be, ba, taberna giroan egiten dugu, orduan, ba, bueno, aisialdi ereduan be, eremu itxiekiko joera bat be eman da. Eta laugarren bat be badaukat. Bota, Bota, bota. prestatuta etorri Gaur goizeko inspirazioan etorri jatena da be mugikortasun edo garraio eredua, ez? Zela aldatu dan be bai azken 50 urteetan, lehen igual, ez? Herriko ekosistema horretan mugitzen zien, ez? Eta, ba, desplazamenduak txikinagoak zien eta asko oinez egingo zien, baina, claro, orain ja oso komuna da ondoko herrian lan egitea, edo ondoko eskualdean egitea, edo probintziako hiriburuan lan egitea, edo ikastea. Orduan, egunerokotasunean itzen ditugun transito horrek, ba, askoz kilometro gehiago ematen ditu, eta oso ohikoa da, ba, egunero ordu bat edo bi trantsizioan emotea, ez? Eta distantzia handiak dienez, ba, kasu askotan trantsizio horrek edo garraio publikoan emoten die, edo garraio pribatuan ematen die, eta eremu itxietan die, oso, ematen ditugun transito horrek, bai. Orduan, ba, guzti honen ondorioz nik uste nahiko nabarmena da, ez, aldentze bat eman dela. Aldentze bat hor da, eta ezagutza aldetik bai esango nuke, ez? Nik, ba, uste dut nire aitona-amonek harreman gehiago zeukela, esan duzun faktore ezberdinagatik, gertu zeukelako baina ezagutza be bai galtzen joan gazen sentsazioa bazeuko eta badauko, ez, dala. Nik ez dut ezagutzen txori, intsektu, landare, izenak adibidez, ez? Ez dakit. Hori be badagola, uste duzue, ezagutza galdu dugula, naturan ezagutza galdu dugula, harremanekin batera. Bai, osea, nik esango nauke azkenean ezagutza, osea, gertutasunak ekarte dotzula ezagutzia eta ezagutza horrek konfiantzia, ez? Eta hor, zelabait gertu bizi dozuna eta egunerokotasunean bizi dozun horrek ekarte dotzu transmisiorako beharra. Aldiz, jendarte eredua, ez? Argudio ezberdinengatik, ba hori, industrializazioa, ez? Beste sektore batzutarako hurbilpena, ba, eboluzioa, arrazoi ezberdinengatik urrundu egin da hortik, orduan, ba, horrek ekarri dauena izen da, ba, ez ezagutza bat, eta igual transmisio horren be beharra, ez, eukitzia, ez? Igual, nik askotan be, aitxonamonei igual ez hainbeste, baina gurasoei bai entzun izan dotziet zetako, ez? Zetako jakin biozu, ba, igual hortuko gauzak, edo zuhaitzen izenak, eta galdetu izan dutenean, zetako biozu hori ume ikesi, ez? Eskolan ikesiko zu ikesi biozun gauzak, eta garrantziak kendu jakola be bai, ez? Bai. Fokua. Ez dugu aipatu bai, baina hezkuntza be bai aldendu da naturatik. Bai. Ez? Hau da, gero eta, ez, gela, hezkuntza eta, esango nuke ja, gure, gero egingo berba, baina gure aisialdi zerbitzuak ere bai aldendu direla naturatik, ez? Bai. Bueno, diagnosi honen baitan, egoera honen argazki bat eginda, orain dela urte, 10 urte, Txatxilin baitan be bai, <clears throat> jarri ginoan beitu, jarri ginoan fokua, bale. Hau gertatzen da, nahi dugu honi buelta bat emon, nahi dugu hau, ba, bueno, pixkat gure buruai begiratu bai zertan gabiltzan, zela gerturatu ahalko ginaken naturara gehiago, eta hor zabaldu ginoan esan bezala, berdean ez lan ildoa, guk seguraski beste hainbat eragilek eta beste hainbat, hezkuntza eragileekin daben bezala, guk martxan jarri ginoan hori, ez? Eta horretarako, ba, beste ildotan egin duen bezala, liburu bat ekarri ginoan, euskerara, horretan be ardatza dalako hizkuntza, ez? Gure lanian, berdean hezi liburua, Ike Freirerena, haurrak naturara hurbiltzeko ideiak. Bueno, zergaitxik hau eta zela, honetatik zela tire egin ginoan. Kontu al duzue? Bai, bueno, egia da, ba, liburu hau aukeratu zala, ni momentu hortan ez ningoen elkartean igual, ez, eta ez dakit zergatik aukeratu zan liburu hau, baina egia da, ba, bueno, liburu laburra dala, erresa dala, gonbidapena eitzen dauela argazki bat, apur bat beharrena, ez, ze modu egon leizken naturara hurbiltzeko haurrekin. Bueno, ba, zelabait apur bat guk momentu hortan nik uste dut geuken kezka hori, eta ez zala guria bakarrik, ez, gero igual komentauku, baina ba, bat zatorrela badauela olatutxo bat, ez, Europa mailan, Espainiar estatu mailan be bai, igual ez oso handixa garai hortan, baina bueno, apurka apurka ba hoien hain jarra hartzen, ba gure kezka berdinetik, ebilen jentiana, ez? Eta orduen ba Pezo Jakune egokixa zala, eta nik uste dut eskusa bat be bai, ez? Aldi berien euskerara ekartziak gure aletxua be bai, ez? Euskara elkarte garen heinean da, ba, bueno, haurren hiria, osteko liburu bat zan, eta bestetik, ba, hori, ba, pixkat, heziketa berdea ekartzeko. Aitzakia bat barrura begiratzeko eta ikusteko, hor zertan gabiz, eta beste alde batetik, ba, ze, aitzakia bat gauza berriak, martxan jartzeko edo ildo berri bati hasiera emateko, ez? Bai. Claro, eta hau zela, ba, oso ondo dago, liburuak euskaratzen duzu, ekartzen duzu, baina, claro, honek gero, eragin bat eduki nahi badau benetan zure lan esparruan da eta inguruan, ba, eskatzen da, hau, bueno, hausnarketa bat egitea, ez? Zertan, zela egiten du hau, Txatxilitik? Lan ildo hau zela, lurreratzen du gure lanian, eguneroko lanian. Nik esango nauke hemen egin gauela apur bat, bueno, bi gauza, ez? Igual batetik, ja, lanien genbitzen arluetan, ero izen zerbitzuetan, ero gure, bai, ez, egitasmo propioetan, ba, pixkat, txip hori nola egin geiken, nola eraldatu geinkien hori, eta gero bestetik igual, ba, espresuki, heziketa berdea edo naturara hurbiltzeko sortu geinkien, ba, igual egitasmo berrixak edo pentsau, ez, eta hori, ba, igual esan momentuan egin gauen hautua, baina bai, ba, pixkanaka, pixkanaka sortzen fan garena, ba, 10 urte honetan. Eta igual, ba, hasteko etxe barrura, ez, etxe barruko zerbitzu eta egitasmoak eraldatzea, ba, bueno, egia da egunerokotasunien, ba, ludotekak, ez, gaztetxokoak die egunero lanien gauzenak, haurretan erabiekin, familixekin. Eta nik uste dut hor, ba, batetik igual, formatzia edo bai pixkat kontzientzia hori elkartean ez izetia bi ero hirun, ez, pajeua, baizik eta igual, ba, danok partekatzen gendun, behar bat izetia, orduan, ba, nik uste dut hor, bai, ingo zala, ez, bueno, ba, zelabait, hizketaldi asko, hausnarketak, hezitzailekina, eta gero aldi berian, ba, adibidez, ba, ludoteketan, ba, bueno, igual analisi bat, ez, iten zana, barne espazioak, Arrasate bera, ez, herria, ingurunea kokatu, mapeuak, nun doze naturguneak, joaten gara, ez gara joaten, zergatik, haurrei eurei galdetu, bai, Ze material daukagun be bai, ez? Hori da. Igual, ez, garai baten, ez, ako gogoratzen naz, laurogeita hamargarren hamarkadan, laurogei, laurogeita hamargarren hamarkadan bizi eta jaixo gitzen haurrak, dana zan plastikoa, kolorin kolorau, super, ez, kolore deigarriak, eta, bueno, ba, hor be saiatu gitzen, ez, apurka apurka, ze besta ez da greenwashing bat holan itia, ez, plastiko dana bota, eta hori besta ez dugu bultzatzen, ez, baina bai zala, bueno, ba, ber, erabili leizken materialak plastikozkoak izan arren erabiliko ditugu, ze hori be bada, ez, natura zaintzeko modu bat, baina demagun, ba, sortuko ditugun, ero erosiko ditugun, material berrixak, ba, hori bai izetia, ez, ba, elementu naturalez osatutakoak, koloriak be bai pixka zaintzia, ez, gero horrek badaukolako osasunien be bai, ba, inpaktu bat. Bai, horrek sortu zeban, ba, gure lana berraztertu eta ikusteko, ba, aitzakia bat, ez, sortu zuzkun honek. Baina honetaz gain, eta segurazki hondikan falta jako gauza bide luzea egiteko, eh? Bai. Hor dago udalekuena, ez, bai dala gure isla bat naturakin harreman zuzena etengabe eduki dabena, eta bai, pixkat oso naturala dana. Baina honetaz gain, sortu ginoan be bai, sortu ziren jungaz poliki poliki sortzen, egitasmo bereziak, ba, lanketa lan ildo honen baitan, ez? Zeintzuk zela? Bai, ba, hor baditugu holako bildumatxo bat, ez? Dauko batetik natura jolasean, dala igual ibilbide luzena egin dauena. Hor dago, ez dakit ikusten dan, hori, hor dago, bai, naturan jolasean kartela. Hori da. Hor dago, naturan jolaseaneko batzordeko gurasoen seme alabakin jako Bai, gurasoen, bueno, batzordeko gurasoen, bueno, hainbat guraso dauz batzordean gurekin da euren seme alabakin jako, ba, artelan ederrak eta ondo gordetzen dituguna prezio handiz. Aurtengo gaina 10garren izen, ezta? Bai, hori da, bai, esan duten bezala, ba, hori, 10 urte ja ibilbide luzea daukon egitasmoa da, esan geikena ja erresa sustraituta, desente sustraituta dauena. Urtez urte nik uste dut gero eta jende gehiago batzen dauena, eta bai denboran edo, ekintza gero eta igual programaketa zabalagoa daukona, gure ustez. Eta bai, ba, aurtengo edizioa berezia izan da. Aste azken baten hasi gitzen, eta pixkat Zeberon kokatu ginen ekintza hori, eta nolabait helburua zan gaur egungo Zebero alderatzea 1995eko Zeberokin, ez? Orduko Zeberok, behintzat gogoratzen dugunok edo, 42 zuhaitz zeuzkan, eta gero bi holako, bueno, jardin handi, eta, bueno, ba, gaur egun guak 6 zuhaitz ditu, ez? Orduan ikusi ginen, ba, zala igual, ba, bastante simbolikoa eta ikusi erraza, aldaketia, ez? Eta orduan, ba, bertan Zeberoa joan gitzen, bertako zuhaitzei, ba, txorko edo lorontzi handixoak, egin zotzagun, eta saiatu ginen plazan bertan zuhaitz gehiago marrazten lurrien, ez? Modu kolektiboan, danon artean, 80 bat pertsona egon gitzen, ez? Ba, bueno, nolabaiteko artelan edo performance hori egiten, eta gero, ba, jarri genitxun, ez? Lehengo iraganeko argazkiak eta gaur egungoak eta holan. Orduan, ba, pixka berbaga izatea, ez? Zelan, ba, bueno, alde zaharrian, erdialdian, urbanizazio berri zein zanean, ba, aldu zan, ez? Azkenean badauka, lan ildoak badauka bai berreskuratzetik eta natura balioan jartzetik, baina badauka bai eraldatzailetik ero, ez, aldarrikatzailetik be bai, ez? Hau da, bueno, beti esaten duena, ez? Norantza bat dauka jendartea, goazen norantza hori, zalantzan jartzera eta ikustera, ez? Eta adibide bat da, hasieran aipatu dugun diagnosi hori, eta gero, ba, holako ekintzetan, ez? Bai, bai. Orduan hori izan zan aurtengo lehenengo ekintza, oso berezia izan zana, eta gero bigarrena izan zan Zapatuen, eta hor bai Monte Azpitik hasita, San Cristobalera arte, ginkana moduko bat egin ginun, 100 herritar bertatu ziren, gehiena ba, familia formatuan edo familia giruan, eta bueno, ba, taldetxotan banatu genitxun, ba, bost, sei, zazpi pertsonako taldetxotan, eta jarri, nolabait bi erronka eukien. Batetik, bueno, jaso genitxun mobil danak eta ordulari danak. Orduen, ba, pixkat offline esperientzia bat izateko asmoz, eta aldi berean esan utzi, bueno, oin daukotxue San Cristola iristeko ordu eta laurden. Orduen zuek jakin zela orientau de, ordulari eta erlojua gabe, ba, aber ze teknika edo intuizio aktibatzen dituzuen, ba, gora ordu eta laurden barru iristeko hori zan lehenengo probia. Eta bigarrena zan talde bakoitzai eman zotzagun holako taulatxo bat, eta taula horretan eusen, ba, bidean zehar aurkituko zituzten espezie ezberdinak, ez? Ba, izan liteke belarrak, zuhaitza, lora, landarak, eta animaliak bai, ornogabeak eta ornodunak. Orduan joan behar ziren bidean zehar, ba, bai detektatzen, ez? Ba, pixka bat alfabetizazio berdea helburu, ez? O, nolabait lehen esan duguna, ez? Analfabetizazio berdea o naturaren ez ezagutza horrei, ba, pixka bat alternatiba edo eraikitzeko, ba, joan zien bidean zehar, ba, bueno, ba, hor eusen espeziak identifikatzen, eta taula horretan, ba, klik hori jartzen, eta gero, ba, motxilatxoan espezie horren, ez, ba, hostuak edo jasotzen. Eta, izan zan oso politxe izan zan, porque behin gora heldu ginenean, San Cristobaleko ermitara, borobila handi zan jarri ditzen, 100 pertsonak, eta hasi ditzen, ez, ba, danon artean partekatzen zenbat espezie topatu genitxun, da, ba, 40-50 espezietik gora, ez, zuhaitz, lora, landara, belar, animalia aztarnea, eta, bueno, danetik, ez, ba, oso ekosistema aberatsa daukagu monte horren, barna, eta, bueno, ba, pixkat hori mahai gaineratzea, ez, eta horren kontzientzia hartzea izan zan, horren helburua, eta, bueno, ba, pozik geratu ditzen emaitzakin. Bai, hoxe da podcast honen helburua, bai, holako ekintzei jartzea atzean eduki ahal daben helburu eta hausnarketak, ez? Esan bezala, naturan jolasean 10 urte, baina orain dela urte batzuk be bai bagabiz, eta jende asko pentsako hau, ze pintatzen dau Txatxilipurdi elkarteak, erreka auzolanean, ba, antolatzen edo motor gisa hor, ez? Ze arrazoi dago hor, ez da, ba, aisialdi elkarte bat, ze egiten dago, ez? Hori be kokatu ahal daukagula hemen, ez? Vale. Bai, hori da, bai, egitasmotxo hau, bueno, behintzat igual eskualdeko perspektiban egixa Bergaran urte desentez jardun dabela egiten, baina, bueno, igual Txatxili azken 3-4 urtetan sartu da honetan, orduan igual berritxo bada guretzako. Bai, saiatu gara eskualde palanka emuten, ez, edo eskualde izaera emuten azken 3-4 urteetan, da uste dut elkartea horretan be bastante estrategikoa izan dala. Eta, bueno, ba, oso ekimen politxa da. Azkenean, ba, 600-700 pertsonak hartzen dugu parte eskualdian, Arrasaten 200-300 bueltan ibiltzen gara. Orokorrean oso familia uste dugu dala ekintza eta adin artekoa izan leikela, guztiz, baina, bueno, fan momentuz, ba, Arrasaten igual bai dauko familia giroko kutsua, baina, bueno, adintarte guztiak die ongi etorriak, eta honen bitartez edan bilatzen duguna, ba, batetik auzolanan ideia berreskuratzea, eta gero bestetik, ba, gure eskualdeko ibaiekiko eman dan deskonexio hori nolabait, ba, berreskuratzea be bai, ez? Eta bai ibaiakin berradiskidetzea, berriz hurbiltzea, ibaia berriz ezagutzea, eta be bai, ibaia zaintzeko kontzientzia hori garatzea, ez? Porque, ba, egia da, azken hamarkadetan igual, ez, ba, gure eskualdeko ibaiekin oso zaintzaileak ez garela izan, orduan, ba, bueno, ba, eta askotan be ezagutzen dan hori hobeto zaintzen da, ez? Orduan, ba, pixkat, ba, asmo horiekin, sartu ginen. Eta bai, bi ekimenak badauke beste, ba, komunian dauken beste kontua dela, ez duela bakarrik egiten hau, hau dala bai naturan jolasan eta bai herriko auzolana, ez dauka logikarik, ez baldin bada egitea eragile ezberdinen arteko elkarlanakin eta herri ikuspegi horrekin, ez? Herri saretze horrekin, ez? Hori da, hori da. Eta herriko auzolanean be bai halaxen gertatzen da, ba, eragile eta norbanako ezberdinen elkarlana dago oinarri zen, ez? Gu parte hartzen dugu, modu aktibo batean, motor gisa kasu batzuetan, baina hor dago saretze horren ahalegina, ez? Hori da. Bueno, bi ekimen adibide gisa, lan ildoren adibide gisa, baina beste hainbat, eduki ahalko ginuzken, edo, ez, jarri ahalko ginuzken hemen mahai gainean, baina ondo ditzen batzu aurrera egingo du, ez? Ederto. Ez, putzutan plastik ekimena moto ez dago ba kontatzeko, putzutan salto egiteko, ez dago putzu bat hemen salto egiteko, edo, alfabetizazioa berbetan, kale natura, ez? Ba, nola kaleko bedartsuak identifikatzeko saiakera hori egin ginuna, bueno, badare batzuk. Bai. Baina ondo ditzen batzue, aurrera egiten dugu, eta esan bezala hau da gure lan ildo bat, baina hau ez da, gugandik sortu, noski, hau, hainbat eta hainbat esperientzia, ezagutu eta dauzko inguruan, eta oso gertu be bai, ez? Lan ildo berdean ez, lan ildoanak edo heziketa berdeanak. Baten bat hola nabarmenduko zenuten edo etortzen jatzue burura? Bai, bai. Bai, hainbat adibide badauzkagu, ez. Har, batetik bai ikusten dugu azken urteetan, hezkuntza, azken 5 urteetan, hezkuntza formalaren eremuan, ba, urrats potentiak egin diela, ez? Ba, naturara berriz hurbiltzeko helburu horrekin, eta horren adibide da, ba, zelan azken urteetan, ez bakarrik Arrasaten, sino, ez, ba, bueno, Euskal Herriko herri askotan, ba, ikastetxetako jolaslekuak eraldatzeko apostuak egin dituzten, eta ba, ez, ba, igual oraintxe arte, ba, asfaltoz eta lautada eta bi porteria eta bi kanasta zituzten, jolaslekuoin, ba, horiek, ba, oin, pixu, nolabait anitzagoak dien, ez? Eta igual, ba, eremu baten mantendu dituzte, ba, saskibaloi eta porteria horrek, baina beste eremu batzutan be sartu dituzte, ez, nolabaiteko, ba, natur elementuak, natur egiturak, eta bai, bai, nolabaiteko bernaturalizazio bat egon da, jolastoki askotan, eta bueno, ba, hori norantza positiboan ikusten dugun, ez, ba, urratsak dira. Eta horrez gain be, hezkuntza formalakin jarraituta be ikusten dugu euren asteroko metodologia edo ordutegi edo sistema horietan be, ba, naturara hurbiltzeko aitzakia gehiago sortu dituztela, ba, astean behin, ba, ostiral goizak demagun, naturara hurbilduz, goiz osoa naturan emanaz, eta hori, ba, asteroko rutinan txertatuz, ez? Eta, ba, bueno, hor bai ikusten dugu, ez? Ba, dauzela urrats, ba, positiboak eta nahiko garrantzitsuak. Eta gero be bai, ba, baso eskolen ereduak, bai goizetako baso eskolak, atxaldetako baso eskolak, ba, gero eta ohikoagoak die be bai, eskualde ezberdinetan, Euskal Herrian zehar, eta bueno, badoiaz poliki poliki be txikinak die, eskola txikinak die, baina bueno, gero eta saretu hau dauz, edo, ez, toki gehiagotan dauzela, iruditzen jaku. Hezkuntza komunitatean igual badago, ostras, lehen aipatu dun diagnosi hori egin da, eta badago zela egin ahal dugu, eta badako be bai onurak, ez? Naturara gerturatzea dauzkan onuren horren, kontzientzia badagola esango nuke, nahiz eta hondikan kostatzen jakun, ez? Kostatzen jaku gure inertziak, gure, ez? Ez bakarrik hezkuntza esparruan, baizik eguneko bizitzan, ez? Bai aisialdian, bai hortan, ez? Bai. Bueno, ba, hoixen, seguraski adi egon beharko gaz, eta hortan gare bai, inguruan daren esperientziak, ez? Eta igual podcast honetatik tira egin da, ba egunen baten elkartuak dituen batzuk, ez? Ba, beste esperientzia batzuk, ba, seguraski bere ondoko herrixetan darelako, edo ondoko, eragiletan darelako holako esperientziak, ez? Bale, eta lehen aipatu duen beste gaitxo bat nahiko notzan tira egitea, ze, claro, honek, eta aipatu duzun diagnosi hori egin da, ez? Nola, ba, gure herriak aldatu dien. Honek eraldatzeko, eragiten duzku, ez bakarrik gure inguruan, baizik eta jotea beste ate batzuk bai, dela, ba, adibidez, hirigintza eredua zalantzan jartzea ere, ez? Agian gure esparrutik, jendartean agian ez dagoela oso baloratua dela aisialdi ez hitz esparrutik, hirigintzako atea jo eta elkarlanean zerbait egin ahal dugu honi buelta bat emateko, eta seguraski badago beste tendentzia bai hirigintza berdeago baten, aldeko, ez? Badago hori bai. Bai, jo, ba, justo gainera oin Arrasaten, ez, azkenengo hilabetietan, bueno, azpiegitura berdeen inguruko, ez, ba, galdeketak, diagnostikoa, hor badabile enpresatxo bat, ba, udalakin batera lanian, eta egia da, gu be parte hartzen dugula, Txatxilipurdi moduan, beste proiektu baten, bagabitz be bai Plaza Bizi, bueno, be bai daukona Beste podcast bat. Beste podcast bat. Bai, esplikatzeko. Ez, ba, nahiko, bueno, ba, naturakin be badaukona kontaktua, eta, ba, horre pixkat, hori zan asmoa, ez, ero behintzat nik bai sentiru nagoela parte hartu gendunon artean, eta zein, bueno, eurak be bai, bultzatzen zapienak pixkat galdeketak itxia, eta, ba, hori, ez, zelabait hirigintza eredua zalantzan jartia, ez, eta zelako errekak ditugu, zelako kaleak ditugu, ez, hormigoiz jositxako, plazak iteko tendentzia ikaragarrixa emun zan, eta ondion be, ba, pixkat teiek komentau dauen Zeberoko adibidea ekarritxa, ez, egia da, 95eko Zeberoko argazkixak ikusitxa, errepidia pasatzen zala bertatik, eta igual hor, ba, peatonalizazioan alde, eta igual, ez, herritarrak zelabait, oinezkoen aldeko apustuak, ba, igual badaroiela urte batzuk, baina berdetu, ez, natura ekarri biharrian, dana asfaltoz, eta hormigoiz josi gendun, eta ba, naiz 95ean kotxea pasauko zan bertatik, eta ez dut horren aldeko autua egiten bez, baina 42 zuhaitz zeuzen, ez, eta, bueno, ba, igual bai da adibide txiki, baina nahiko esanguratsua bat, orduan, bueno, galdeketa honeitan, horren alde be egiten gendun, ez? Ba, errekak, bistaratzea, ze Arrasaten, errekaren parte handi bat ez da ikusten, ez? Eta gainetik errepidia sortu dugu, pasatzen gara, ez dakigu hor erreka dauen bez. Eta lehen lotzen mote zeban, ez? Errekak. Bai. Pero erreka zan zabortegi, bezala irudikatzen zan. Zikina, Zikina. gu zikindua. Bai, oin igual, ba, ez, balioan jarri nahi da. Bai. Eta gero, ez dakit, naturak molestatzen dozku zikina da, edo zaindu behar da, edo mantendu behar da, eta ez dakit, ez, horrek be badauka eragina, edo edukiko zuen eragina bat batean dana desagertzeko. Bai, nik uste dut azkenien, bueno, natura bizia da, ez? Natura aldakorra da, eta ba, bertan ba, bizitza dau, eta ba, bedarrak benta jaitzen daue, xomorruak dauz, ez? Ez dienak oso atseginak, ze igual ziztatu itxen duzkue, edo, bueno, ba, gure esan, egia da be bai, gure komodidadia eta egunerokotasuneko erreztasun, erosotasun bizitza azkar horretan, ba, natura ez dator bat, ez? Naturak daukon erritmoa, berez guk pertsona moduan be badaukoguna, baina igual ahaztu itxe jakuna. Atzian dago gure erritmoa, bai. Bai, eta holan, ez, gero gimnasiotan entzerretan gare, ordu betez, korrika itxen eta holako gauzak, bai. Baina, bueno, ba, azkenean nik uste dut oreka bat bilatzea dela, ez, eta pixkanaka be, ba, igual, ba, batzun eta tendentzia batzuei esker, ba, hori, bai, hirigintzak eta, ez, jendartea be, ba, nik uste dut badabiela, behintzat jendartean parte bat, ba, badabiela horruntz kontzientziatzen, ez? Bai, herrixa pentsatzerako orduan, pentsatzea, ostras, aipatu duzun, ez? Zenbat denbora behar du naturgune batera gerturatzeko, naturgune batez gozatzeko, edo naturgune bat bizitzeko, ez? Ba, horrek herrixa pentsatzerako orduan izan ala, pues, galdera klabe bat. Gero aldaketa klimatikoak sartzen baldin bagara, ez, eta ez, babesgune klimatikoekin eta, ba, ez, itzal naturalak eskaintzen dozkuen, aukera zenbat gutxitu duen hori, bai, bueno, ba, ere hausnarketa politxak hor. Honekin lotuta, ba, Txatxilipurdi aurreko podcastean egongo ziren oinarriko lagunak, eta lan ildo osoa da, ez, hirigintza eredua, herri hezitzailean ikuspegitik, eta ba, hau be badago sartuta, ez, natura eremen hori. Bueno, holako hausnarketa badarela, eta seguraski bat egiten dabela gure eguneroko praktikekin ere. Ez, hau da, zenbat kostatzen jaku guri urtetzea ludotekatik, haurrekin naturgune batera? Zenbat beldur dauzkogu, zenbat zailtasun dauzkogu, zela hain aldotza gaur horri be bai, ez? Ni beldurren gaia iruditzen jate dala Gai oso interesgarria. Ez da, motz, esango dut, baina, ez egixe da, claro, ez ezagun naturakiko ez ezagutza orokortu bat daukagun honektan, askotan ez ezagutzari be beldurra dotzagula, ez? Eta hor badau termino bat naturafobia deitzen dana, ez? Orduan, claro, zu natura elementua, natura espeziak ez baitzuzu identifikatzen, ez baitzuzu ezagutzen, ez bakitzu, ez, arriskutsua dien, ez dien bestia. Ba, claro, askotan, ba, ez ezagutza hortatik, ba, nolabaiteko igual distantziamendu bat edo, ba, babes mekanismo batzuk sortu leizke, ez? Orduan, a ber, argi dago, bueno, natura oso testuinguru, ez, bueno, anitza da, eta argi dago momentu batzutan prebentzio neurriak hartu direla, o danalakoa, baina iruditzen jaku naturia be, gune babesgune bat be izan leikela, eta ondo ezagututa, elementuak oso ondo, oso errez mugitu zeikela bertan, ez? Eta iruditzen jaku dauen beldurra dala, benetan igual izan beharko zana, baino handiagoa, ez? Orduan, bueno, hori. Bai, dare beldurra ezberdinak, ez? Natura ez ezagutza sortu dauzkun beldurra, eta gero dare, sortu ditugun beldurrak. Baina esan duzu naturafobia hori da. Betidanik, esan dugu, ez ikindu, ez gerturatu, ez jolastu lokatzakin, ez busti, ez, ba ez guzti horrek badauke sortzen du gure baitan bai, sortzen dauzke hori bat, ez? Ba, aldentzeko hori bat, eta askoz beroxo gare, ba, une lau, lixo, gogor, incluso baldin bada koltxoetu baldin bada askoz hobeto, ez? Eta natura, bueno, hor badauko beldur batzuk ere bai. Ba, seguraski ikuspegi hezitzaile batetik bai, ba, landu beharrekoak. Edo arriskuan kontua bai, ez? Da, arriskua da eta jolasan arteko harremana marabillosoa iruditzen jat, arriskua natura eta jolasan arteko hiruko hori da, ez? Oso gai poli bat bai. Bai, ez, bai. Zuhaitz batera igotzen ikusten duenean, haur bat, ze urtetzen jaku gure ikuspegi heldu zaintzaile, ba, ez dakit batetik. Eta guraso bezala, edo hezitzaile bezala, edo irakasle bezala zela bizi dugu hori, ez? Bai, bai. Hor dago, bai. Bueno, ba, seguraski gure eguneko lanean bai behitu ahal dugu, hori, ez? Bai. Logoketagatik edo. Bai. Bai. Bai, a ber, azkenean hori, eske kriston gaixa da, ez? Ertz pilo bat eduki ahal ditu eta egia da, ba, apurka-apurka lantzen dan zeo ze dala, eta seguraski orain dela 10 urteko ero oingo hezitzaile batek ludotekan landu dauena eta hartu dauen kontzientziatik, ba, orain dela 10 urte esango zotana, jaitsi hortik, ez igo horra, ba, igual oin saiatzen da beste modu batera egiten. Nik uste dut lantzen dan zeo zer dala, baina berez, natura eta jolasa beti egon dio oso konektauta, ez? Eta espazio naturalak, naturaletan hezi eta hasi hazten dien, jendarteak, ez? Igual, bai, ba, ez dakit, ondiokan, ez? Ba, ez dakit, ba, bai, Amazonasen edo, bueno, dauzen tribuak eta holan, osea, jolasez ikasten dau, osea, ez dut uste, inok erakusten dutzienik, eurak egunerokotasunean, behar dituzten kontuak, ez? Igual momentu puntualetan bai, baina egunerokotasunean inaz, probauaz, eroriaz, ez, min hartuaz be ikasten da. Horrek ez dau esan nahi, oin, dana hankaz gora jarri bioenik, baina kontzientzia apur bat hartzia eta igual, bueno, ba, beldur horrein aurrean prebentzio neurri batzuk hartuta, ba, zuhaitz bat edo parke bat edo naturgune bat, ba, jolas, elementu oso natural eta oso berezkoa izen leike, ez? Behaketa batekin eta, ez dakit, instrukzio minimo batzuk eta arau minimo batzuk markauta norberan, ez? Hezitzailean segurtasuna eta lasaitasuna bermatzeko, nik uste dut, oso naturguneak diela jolas parke idealenak. Naturak eskaintzen du aukera, jolaserako aukera aberatsena, eta hori ikertuta eta hori, garbi dago, ez? Kontua guk zela bizi dugun hori. Bai. Eta gero hor dago beste gai bat, eta igual hemendik urtetzen da dala, seguraski hezkuntza proiektutan, ba, beldurrak, ez, ez da horren beste, umeak mina hartzeko edo umeak, haurrak, ba, bustitzeko edo zikintzeko beldurrak guk eduki ahal dugunak edo haurrak daukana, baizik eta horrek eduki dauen ondorioak, ez? Bai. Horregatik garrantzitsua danak bat joatea. Hau da, familiak, hezkuntza proiektua, ez? Danak ildo berdean joatea, horregatik holako gauzetaz hitz egiteko beharra, ez? Bai, bai, duda barik. Bueno. Bueno, adibidez, ikintzean errez konpondu leike da, ez, ekipamendu bat eskuratzea aproposa, ez? Praka apropos batzuk eta zapatilla apropos batzuk eta horrekin be. Bai. Bai, danak dauko bere, ez dakit konponbide edo zelabait ero aurreikusi ahal dana, kontua da hori, nik uste dut Landerrek esan dauena, ildo berdinetik joaten bagare danok eta kontzientziatzen bagara, ez, benetan hori ona dala, onuragarria dala, naturala dala eta berezkoa dala, ba, azkenean errezago izango da, ze hezitzaileak bez, bai, zikintzia, baina etortzen bada haurra bere soineko berrixenakin, bere gurasoak ez dauelako hori ikusi edo entzun, ba, guraso bilerarako ez dalako etorri eta bar, sortu ahal dotzun, ez, beldurra Bai, edo segurtasun hori ero behintzat eukitzea garbi danok, ez? Adibidez, udalekuen edo ludoteka baten, ezin du loke zikintzeko beldurra, ez, hortara goiaz. Hortara goiaz. Hortara goiaz. Goiaz, zikintzea, goiaz experimentatzea, frogatzea, goiaz ariketan, naturarekin harreman gehiago eukitzera, onuragarria delako, pertsonentzako, haurrentzako, guretako, ez? Ez hor gainera, pasetan da zeo zer superkuriosoa, ez? Eta da hori, ja, haurrak be, haur batzuk, ez dauiela nahi ez zikintzia, ez ikutzia, ez bustitzia, eta ez, ez dut nahi, eta ez ikusten dituzu gainera eurai be mutetziela, eta ulertzen dut danok ezberdinak garela, eta batzuk igual, ba, berezko ezezko hori edukiko dabiela. Baina ja generalizadoa danien, eta ikusten duzunean, nik uste dut dala kriston kutsadura, ez? Ze ikusten da igual haserretzen danean bronkia botaten dotzie, osea, barkatu, zikintzen danean, igual bronkia bota ahal dotziela, edo horrek ondorio negatibo batzuk karri ahal dauela, orduan zuzenean hori ez dau ingo. Eta gero igual oso urrinera fatia da, baina zikintzen ez danak, experimentatzen, osea, inguru giruakin kontaktuan ez egotiak, badaz osea, badaz, frogak be bai esaten dabienak horrek, gero gaixotasunekin eta alergiekin eta ez, osea, zelabait gorputza ez pozu immunizatzen, ba, elementu guzti horreitara ahuldu itzen zara, ez? Horre, zelabait, laino artien, eukitzko bagenitxuen moruen haurrak, eta bueno, eta gu geu, ez? Pixkat mamotu moruen itzen gare. Horren kontra beharko dugu eta horren joan beharko ez, ez mamotzera. Ez da erreza, baina. Hori dera, ez? Zikintzera, bustitzera Guztiz konbentzeruta nau ni. Bueno, pixka bat aurkeztu dugu, ildo orokorra, zertan, ez, norbaitek entzuten baldin badu, igual ulertuko dau, ez? Jo, zergaitik, saiakera horrek, ludotekatik joateko naturgunetara, edo zergaitik dagoen Txatxilipurdi erreka auzolanean, edo zergaitik naturan jolasean bezalako ekimenak sustatzen eta martxan jartzen, ez? Ba, claro, aurrera begira zertan, zer egin ahal dugu, jarraitu honekin, zer egingo dugu hemendik aurrera? Aurrera begira, ba, nik uste dut bidea jorratzen jarraitzeko jarrera eukitzia, esperimentatzen jarraitzeko, argi dago, ez, mantenduko dugula naturan jolasean, mantenduko dugula erreka garbiketa auzolanan ekimena, saiatuko dela ludoteka, gazteleku, udalekutan, ez, neurrixak eta metodoak, abiatzen, ez, naturak eta naturakin interakzioa presentzia eukitzeko eta hori areagotzeko. Eta gero badaukagu hor, bai gustatuko jakun, ez, bueno, ez dakit, baso eskola edo baso ludoteka formatuko, ez, proiektua abiatzea Iazko udan saiakera bat egin ginen, uztaileko azkeneko astian, baina egia da, ba, igual data proposenak be ziela, ez, eta azkenean, pues, ezin izan zauen egitasmoak aurrera egin, baina, bueno, gure proposamena, edo oin pixkat spoiler bezala edo, ez, bai guro aurreratu, uda ostean, bai, bueno, hurrengo ikasturtean zehar, bai, gurok gura dugula, nolabait, ba, atzealdeko baso eskolan formatuko, ba, proiektu bat edo eskaintza bat martxan jarri. Baso ludoteka izango litzake. Bai, bai, hori da. Hondikan, bueno, forma emuteko dauko, hemendik eta abuztura arte forma emuteko dauko, eta gero iraila aurrean, ba, asmoa bai da, ba, bueno, hori plazaratzea, aukera hori herrira, eta ikusi biko, ba, ia zelako erantzuna jasotzen dauen, haurren familien aldetik, eta ba, horixe da igual hurrengo urratsa edo esperimentua daukaguna pixka bat mahai gainean, ez? Ba, astero holako, ja, eskaintza espezifiko bat egitea, gainera ikusitxe Arrasaten bezalako naturguneak dauzen, ez? Santa Barbara dau, Monterron dau, San Cristobal dau, Kurtze Txiki, Ziorrako Balkoia, Etxe Zaharreta, osea que Bai. Hau, seguraski beste podcast baten, landu beharko ginukena zan, jo, prest gare guraso familiok, gure seme-alabak, beraien, denbora, galtzera naturan jolasten. Ja. Hori izango da, gaia, Hurrengo podcast baterako, aisialdi eredua eta gure produktibismo zentzugabe hau, hemen daukagula gure horrekin, bale? Aurrera begira beste ildoren bat, beste zerbait ikusten duzuna, ba, jarraitze honekin bai, baina, bueno, aliantzak topatzea ere igual beste esperientzietara bai, irekita egotea, ez? Ze, askotan sartzen gaz geurea, baina eske ondoko herrian, ondoko eragilean da beste hausnarketa berdinekin eta beste antzeko kontuekin eta ez, paje berdinekin. Bai, nik uste dut ba, gu super irekita gazela eta adi egoten garela, badaukagu nik uste dut tendentzia eta bueno, ba, jakitun gara bere denboran Elgoibarren egin ziela, Arrasaten be, bueno, hezkuntza formalian badabitze holako, ez, baia ekimenetan eta bueno, badauz, osea, ez gara gu bakarrak pixka kontrakorriente goiazenak, ez? Orduan, bueno, jarraituko dugu adi, aliantzak sortzeko eta elkarlanean aritzeko superprest beti. Eta hori, oin momentuz berrixa holan jarraituko beste danakin, eta berrixa ba soludoteka martxan jartzea udazkenean. Oso ondo, ba, spoiler horrekin gelditzen gara, eta saiatzen gara, bueno, ba, beste podcast baten honi tira egiten, nahi iruditzen bajatzue. Ederto. Bale, ba, hemen amaitzen dugu gure gaurko podcasta, ondo iruditzen bajatzue. Peru, zenbat denbora goiaz? 40 minutu. Oso ondo. Jak, hortxe. Perfecto. 40 minutu beraz, ohikoa da eskatzea abesti bat edo zerbait, ixteko podcasta. Orduan, ba, zer entzungo dugu? Ez dauka zer ikusi gaiakin, eta da, zer entzuten gara eta zer nahi dugu entzutea, eh? Zer entzungo dugu? Bidelapurrak, adibidez? Bai, oso ondo. Eta abestiren bat, zehazki? Bai, aturri... Ez dago prestatuta, ez. Ez, azkenengo, holan, hita edo gehixen entzuten dana Spotifyen, aturri, bueno, uste dut aturri deitzen dala, ez dakit. Bai. Bale, Peruk honekin emango dutze itxiera podcastai. Eskerrik asko Peru, eskerrik asko bikote, ona etortzearren. Eta hori, ba, urten diela hainbat aritxo, bat tira egiteko eta beste hausnarketa momentu batzuk ahalbidetzeko. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko, Lou. Neskame gaztetatik inarran.